musika taldearen bigarren diskoa ezagutuko dugu orain. Margotu berria du izena eta rock musika eta bertsak uztartzen ditu. Taldeko abeslariarekin izan gara. Bigarren diskoa Beira taldearentzat, bi zenbakia baita euren oinarria ere, dualtasunarena alegia. Bi kide ziren, orain bosteko bihurtuta. Ez da norberari begiratzea baino dualtasun handiagorik. Nire buruari diskoaren gai nagusiak dioen bezala. Bigarren diskoa bai dela osoki talde bezala pentsatua eta talde bezala grabatua. Beirak sortutako musika ez da festan entzuteko ez, letrak baitira, abiapuntua. Ez diegu kantak ohiko estrukturan sortzeko horrei jarraitzen, baizik eta hasten gira letra bat hartu, letra horri musika jarri, eta nik uste bereizten dula horrek beste talde askotatik. Jon bertsolaritza mundutik dator eta hortik, zorionez, aldendu ezin. Hitzekin borrokatzen eta hitzak maitatzen pasatzen dugu denbora. Eta diskoan ur korronteak badira. Baditugu raparen influentzia dakaten zenbait, badaude beste batzuk ritmo erdi arabiar, erdi sudamerikano daukatenak. Bostekoa une xarmangarriena bizitzen ari da orain, diskoa plazaratzeko prestakizunetan baitaude. Gure lehenengo aurkezpena, gure lehenengo kontzertua Oñatin izango da, datorren astean, datorren asteko urtarrilak 22an. Aragizko uharteak hori aipatzen da nire buruari gaian. Gu ere uharte horietan sartu gara Beira taldearekin, eta egia esan, hobeto ezin. Azken aldian begi